Hemen sistema paramagnetiko orokorra aztertuko dugu. Beraz, gure kasu honetan, atomoen J zenbaki kuantikoa ez da bat biren izango, hori zen genuen kasu partikular bat, baizik eta hementxe edozein J-rekin duten atomoak kontxiatuko dugu. Horren kasu horretan badakigu atomo bakoitzak izan dezaken energiaren adierazpena batin eta eremu magnetiko baten barruan sartuta badago hause dugula, beraz MJ-ren funtzioan dugula, hau da JZ-rekin daukagun zenbaki kuantikoaren funtzioan, eta baldin eta J hori zehaztuta badago MJ karritzaken balioak dira minus J, balio txikiena, J balio handiena, eta haien arteko posibleak diren balioak baten aldekoa izan da. Beraz, menos J-tik J-ra dira posibleak diren balioak, eta MJ horren araberakoak izango ditugu energia atomo bakoitzak izan ditzaken energia mailak. Beraz, hau da nolabait hasiera, oinarrizkoa, eta honekin ja edozein gauza kalkulatu ditzakegu. Beraz, edozein funtzio estatistikoa aztertzeko, lehenengo eta behin egin beharko duguna izango da, gure partizio funtzioa aztertu beharko dugu. Eta hori oso arraza dugu, bakarrik egin behar duguna da, batukaria, eber minus, energia, posibleak diren energia, kasu honetan energiak MJ-ren funtzioan ditugu, zati KT, eta, posibleak diren energi guztiak kontutan hartzeko batukaria MJ-rekin egingo dugu minus J-tik J-ra. Hementxe, ikusten duzuenez, beti hementxe agertzen faktore hause guztietan ageriko zaigunez, idazkera pixka bat errasteko faktore honi izen bat emango diogu eta C izena emango diogu. GJ hori hau izango dugu gure landeren faktorea, izatez landeren faktorea orokorrean daukagun J balioren funtzioan izango dugu, gero dugu borren magnetoia, B ereun magnetikoa, zati KT. Beraz, horri C deituko diogu hemetik aurrera. Bueno, hori kontuan izan da, hemen daukagun Z-ren adierazpena, batukari hause, daukagu seri geometrikoa, eta beraz, seri geometrikoaren batura badakigu nola egiten den. Izatez Z-ren adierazpena J maximotik hasten bagara nolabait idazten, hause daukagu izango dugu gure lehenengo ekarpena, hurrengo ekarpena dugu J ken bat duena, hause dugu, beraz ikusten duzuenez, batetik bestera, doaneko faktorea E ber C faktorea daukagu. Berriro, non C, hemen txakartzen den konstante hori izan da. Beraz, horretarako, batukari hause egiteko, badakigu nola egiten den, lehenengo emitxauko seri horretan daukagun lehenengo osagaia, beraz, hause dugu, ken seri horren amaieran izango nuken hurrengo osagaia, beraz, kasu honetan E ber C, bider, J gehi bat, izango litzateke MJ minus J minus bati dagokionak. Beraz, hau izango dugu minus, hurrengoari dagokiona, zati batken E ber C. Hori da faktorea, batetik bestera, doaneko faktorea dugu. Beraz, hause dugu, ja lortugu Z-ren adierazpena, Z-ren funtzioan. Nahi badugu hause txukunago jarri, beste erabatean jarri? Bueno, egin dezakeguna da, bai zenbakitzailea eta zatitzailea, egingo dugu bider E ber minus C zati bi. Goikoa eta beko ekarpenak egingo dugu E ber minus C zati bi. Beraz, bi hauek, faktore horrekin biderkatzen badugu, orduan adierazpen hauek geratzen zaizkigu, eta kasu honetan geratzen zaizkigun berreduran agertzen diren adierazpenak, bai positibo eta negatibo berdinak izango ditugu, eta hori, komenigarriago batez ere hause, kasu honetan bien arteko ikurrak negatibo izan da, sinu hiperboliko bat izango dugulako. Orduan, hori lortuz, lortzen dugu esponentzial hauek sinu hiperbolikoak bihurtze da, eta nolabait daukagun adierazpena itxiago izatea. Beraz, hau izango denuken daukagun Z gure sistemaren partizio funtzioa. Eta gogoratu, partizio funtzioa da sistemak edozein funtzio termodinamikoak sortzeko behar dugun
oinarrizko funtzioa. Beraz, edozein gauza kalkulatu genezakeen, bakarrik behiak aztertu behar dugu, nola egin, zer erlazio duen, sortu nahi dugun edo kalkulatu nahi dugun funtzio termodinamikoa zetarekin eta hori bera aplikatu. Adibidez, esate baterako, demagun imanazioa lortu nahi dugula. Horretarako, badakigu, lehenengo eta behin, atera behar dugula da Helmholtzen energiazkea, minus nkt logaritmo nepertar zeta dana. Eta gero, hau izan da, badakigu zer erlazio dagoen, imanazioa eta Helmholtzen energiazkeen artean. Imanazioa dugu minus Helmholtzen energiazkea berekiko deribatu partziala temperatura konstante izan da. Beraz, hau dana elkartzen badugu hause, m izango litzateke minus, edo kasuetan guzti honen berekiko deribatu partziala. Eta hori da hementxe daukaguna. Beraz, azken finean egin behar duguna da, aurrekoaren berekiko zetaren logaritmo nepertarren berekiko deribatu partziala egiten badugu, hori usten dizuet zuetzak egiteko, hau da lortzen duguna. Imanazioaren adierazpen orokorra hause dugu. Non ikusten badugu, adierazpen hause ikusten badugu, hementxe aurrean ikusten dugu nola konstante bat dugula, gero beste jaren funtzioan, ekarpen batzuk, eta temperatura eta beren menpekotasuna hementxe agertzen den C konstante hauetan agertzen zaizkigu. Bueno, interesantea da, aztertzea, eta gogoratu, hementxe agertzen den C horiek direla Landeren konstantea, Borren magnetoia, bider B, zati T. Bueno, esate baterako. Berriro, interesantea dugu aztertzea, batez ere txekeatzeko egiten ari garen ondo dagoen, eta zentzuzkoak diren, atertzen diren emaitzak, limiteak aztertzea, esate baterako. Ze gertatzen den, temperatura 0-rantz dijoanean, edo B, infinitorantz dijoanean. Edozein kasutan hementxe agertzen zaigun C hori, bi kasu horietan, infinitorantz joango zaigu. Orduan, infinitorantz doanean, hementxeko tangente hiperboliko hori dugunez, limite hori, kotangente isa oso handia deneko kasuetan, batekin ordezkatu indezakegu, eta kasu honetan, geratzen zaigun limitea oso erraza dugu. Imanazioa kasu horretan limitea hause kontutan hartzen badugu, konstante bat geratzen zaigu. Konstantea. Izatez hori dugu non, gure sistema erabat ordenatuta dagoen, gure sistema gure oinarrizko egoeran dagoen, eta gorazazu oinarrizko egoeran mj berdin minus j izango dugula. Beraz, hau da, geratzen zaigun limite, imanazioaren adierazpenaren limite bat. Beste limitea, kontrako limitea, temperatura infinito dugunean, edo B eremu magnetikoa 0-rantz dijoanean. Beraz, edozein kasutan, hementxe agertzen den C konstante hori, beraz, izango dugu C hori joango zaigula, 0-rantz joango zaigula. Beraz, horretarako, hementxe izango dugun kotangenteren argumentoa 0-rantz joango zaigu, bi kasuetan, eta horretarako hartu beharko dugun Taylorren garapena ondorengoa izango dugu, kotangente isa, badinta isa oso txikia dugunean, zati isa, gehi, isa, zati iru, gehi, honekin, lehenengo bi terminoekin geratzen bagara nahikoa izango dugu gure garapena egiteko, eta garapena hori egiten badugu, orduan imanazioak izango duen adierazpena, hause da lortzen duguna, justu kontrako limitean duguna. Eta aurreko kasuan izan genuen bezala, limite hori Curiren legea deitzen diogu. Ikusten duzuenez, zatiteren funtzioan, agertzen zaigu, B eremu magnetikoaren proportzionala eta temperaturaren alderantzizko proportzionaltasun hori agertzen zaigu kasu honetan ere. Interesante ikustea guztietan B zati T menpekotasuna agertzen dela. Guztietan B zati T. Elkarrekin agertzen direla B eta T-rek duen menpekotasuna B zati T bezala. Bueno, izatez interesantea da ikustea nola hementxe ateratzen den imanazioa. Naiz eta egindako hurbilketa oso sinple izan, ze gogoratu, hemen ez dugu kontutan hartzen balako atomoen arteko elkarrekintza, atomoak independente bezala kontziatzen ari gara. Dozein kasutan ateratzen zaigunen emaitzak bat datoz, erabat bat datoz
esperimentuekin. Eta hori nolabait ikusteko hementxe dago esperimentuaren emaitza bat. Hementxe dugu imanazioa, unitate Bohr magnetoien unitatetan, ioiko edo atomoko, atomo diferentez osatutako sistema, dugu esate baterako, sistema hause dugu gadolinio atomoz osatutakoa, hause dugu burdinez osatutakoa eta kromoz osatutakoa. Guzti horietan kontsiatuko dugun atomoen momentu angeluarra 0 izango dugu eta bakoitzak izango duen elektroien kopurua diferentea izango dugu. Hori dela eta orduan elektroien kopurua bat baino gehiago dugunez, kromoaren kasuan daukagun elektroi guztiek daukaten espinarekin lotutako zenbaki kuantikoa 3 biren izango dugu, kasu honetan Jaren berdina izango duguna, ze guztietan izango dugun momentu angelua orbitala 0 izango dugulako, burdinaren kasuan elektroi gehiago ditugu eta orduan 5 biren izango dugu eta gadolinioaren kasuan 7 biren izango dugu. Bera guztietan espina izango dugu momentu angeluar osoari dagokion zenbaki kuantikoa. Baina hori interesantea da, ze elektroiz osatutako momentu angeluarra izan da, badakigu gure kasu honetan landeren faktorea guztietan elektroiz osatutakoa dela, denez, landeren faktorea berdin 2 izango dugu gure kasu honetan. Bueno, aztertu ezagun zein da hementxe neurtu egin duguna. Hementxe neurtu egin duguna, beraz, da imanazioa, sistema diferenteetan neurtutako imanazioa, eta adierazi egin dugu eremu magnetikoa, hementxe jartzen du H, baina B-ren berdina dugu, B zati teren funtzioan irudikatzen da. Eta esperimentua egiten da nolabait temperatura diferentetarako egiten da. Temperatura bakoitzari dagokion simboloa diferente izandik. Vale? Bueno, interesantea da, lehenengo eta behin ikusten denez imanazioa ez da berdina, atomo bakoitzari dagokion imanazioa diferentea da, logikoa izan daiteke, ze bakoitzak duen J zenbaki kuantikoa diferentea da. Baina interesantea da nolabait temperatura diferentetan egindako imanazioaren neurketa, baldin eta B zatiteren funtzioan irudikatu ezkero berdina dugula. Eta hori badator guk ikusitakoarekin, zergatik. Zeren eta hementxe ikusten dugu gure adierazpen honetan guztietan B zatiteren funtzioan agertzen zaigu imanazioa. Horrek esan edu B zatetari, B zatiteri U edo I deitzen badiogu eta honen funtzioan irudikatzen badugu guztiek temperatura diferentetan neurtu arren kurba berdinan izango dugula. Hori alde batetik. Gero bestaldetik, ze ikusten dugu? Orduan, gogoratu nola egiten den esperimentua. Temperatura finkatu egiten da eta temperatura horrekin, orduan, B eremu magnetikoa aldatzen joaten da. B eremu magnetikoa handia izango dugu hemen eta txikia izango dugu hemen. Orduan, ikusten duzu nola B eremu magnetikoa txikia dugunean, orduan, hementxe linealki aldatzen zaigula imanazioa eta saturatu egiten dela B altuetara heltzerakoan. Hori bat dator guk lortu dugunarekin, azterrezagun, esate baterako. B handia duguneko kasuan, lortzen dugula da saturatu egiten dela, beraz horrek esan edu nolabait, gure imanazioa konstante batera heltzen dela. Beraz, zer da guk lortu duguna? Guk lortu duguna, hause dugu, B handia egiten denekoan, lortu dugun imanazioa ikusten zuenez, konstantea dugu. Hori da guk lortu duguna. Eta zein da bere balioa? Orduan, imanazioa atomoko neurtzen badugu, hau da, M zati N neurtzen badugu, izango dugu G landeren faktorea. Gure kasu honetan, bider J, bider Bohrren magnetoia. Horrek zesan nahi du? Esate baterako, gure lehenengo kasuan, 2JB, ez da, orduan, joaten bagara, lortzen duguna da, kromoaren kasuan, daukagu J 3 biren dugula, beraz, bider landeren faktorea. Beraz, gogoratu adierazpena hause dugula, J bider Bohrren magnetoia.
Orduan, zer da lortzen duguna? Landaren faktorea gogoratu bikoa dala. Beraz, bi bider, hiru biden, beraz, hiru borren magnetoia. Eta hori da hementxe daukagun zenbakia. Hiru borren magnetoia. Burdinaren kasuan, lortuko genukena izango litzateke bost borren magnetoia eta gadolinen kasuan 7 borren magnetoia. Ikusten zuen zera bat dator lortu dugunarekin. Hori alde batetik. Guazen ze gertatzen den B-ereun magnetiko txikia deneko tarte honetan. Txikia deneko tarte honetan lortu duguna zera izan da. Adierazpen hause erregimen honetan gaude, adierazpen hause dugu, orduan B satiteren funtzioan adierazten badugu, ikusten duzuenez, daukaguna da, honi X deitzen badiogu, hau linealki edo B satiteren proportzionala dugula, beraz linealki aldatzen dala B satiteren funtzioan, eta bere malda, zuzen horren malda hementxe faktore hause izango dugula. Ikusten duzuenez, Jaren proportzionala den faktorea izango dugula. Bueno, eta hori da guk ere esperimentuetan ikusten dana. Ez ikusten duzuenez, nolabait, hementxe, linealki aldatzen dala erregimen horretan, ereun magnetikoa txiki deneko erregimen honetan, eta malda, zenbat eta J handiago izan, malda bera ere handiagoa dugula. Beraz, erabat badator esperimentuekin, berriro esango dut, naiz eta egindako hurbilketa horiek atomoak independenteki bezala kontxiatu, emaitza estatistikoak erabat badatoz esperimentuekin.